Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturarloa, kulturaren zabalkunderako tartea dugu hemen Euskal Herria irratian, Eusko ikaskuntzarekin elkarlanean. Astez aste, alezale ari gara hortaz, kulturaren fazeta eta moldeetatik eskaintzen informazioak, ikerlanak, publikazioak eta beste. Alezale, edo zenbaitetan binaka ateratzen ari dira, baina sorta luze batean hori bai, Jimeno Jurio zenaren lan guztien bildumako liburuak. Bilduma luzea, 62 ale izanen dituena. Dagoeneko erdia, 33-34 bat kalean dira. Alegin kolektibo bada hemen egiten ari direna. Udalbide, Euskara Kultura Elkargoa, Pamiela eta zenbaitetan ere udal batzu ere laguntzaile izaten dira. Oain aurkeztuko dizuegun ale honetan Artaxoa. Jimeno Jurioren sorlekua zen liburua, edo bentsat sorlekuari eskinetako liburuetako bat, Artaxonako zerkoa edo gaztelua, horri buruzko alea da. Lan honetan, alde batetik Jimeno Juriok berak hasita baina publikatu gabea utzi zuen lan bat dago oinarri. Baina gero beste zenbait jendek ere izan du parte hartzea. Hoien artean Itxaro Taberna, ikerlari gaztea. Eta berak egin du publikazio honetan dagoen sarrerako lana. Jimeno Juriok duela ja 50 urte idatzitako lan hartan esaten zirenak eta hortik aurrera jo du ikerlanean. Itxaro Tabernarekin mintzatu da geure lankide Reyes Ilintxeta. Jimeno Juriok utzi zituen manuskrito batzuk Artaxoako zerkoaren inguruan, berak hasizun lan bat 60. hamarkadaren hasieran, eta gero, berak jakingo du zergatik, mino abandonatu zuen, ez? Eta orduan Roldan bere semeak errekuperatu zuen lan hau, eta Jimeno Jurioren obras kompletas kolekzioaren testu inguruan erabaki zuten editatzea. Baina jaketa berak abandonatu zuen eta utzi zuen nola bukatu gabe, sortu zuten Jimeno Jurio ikerketa saria, pixka bat enfokatuz, lan honen inguruan, halako ikerketa txiki bat edo egiteko eta horrela osatzeko bere aitaren lana. Eta, bani enteratu nintzen deialdia, Italian ikasten den bilela, eta nola beti gustatu izan zaidan erdiararen historia, eta gainera Jimeno Jurioren lana unitz miresten dudan, iruditu zitzaidan, ikerkuntzaren munduan barneratzeko, aukera paregabea zela, hori izan zen. Bai, eta zure ikerlan honetan zerkoan zentratzen zara? Bai. Hasieran egin nuen proposamena gehitz zabala izan zen, baina azkenean materialaren inguran eta lanean ibilena izenean, azkeneko emaitza izan da, batez ere San Saturnino Elizaren eta zerkoaren inguruan, haien sorreraren inguruan, zentratu naiz, eta azkenean ikerkuntza hori izan da. Eta ze ideia nagusiak edo bildu dituzu zure lan honetan? Zer dela eta egin zuten zerkoa 11. mendean, eta... Bai, hortikan atera dugu gauza garrantzitsuena, ideia printzipala izan da, alde batetik, Elizaren erreformaren kontestuan hori 11. mendearen bukaeran, Iruñeko apezpikuak Artaxoako Elizaren kontrola pasatzen die Toulouseko kalonjei, ez? Eta herritarrek ez zuten begionez ikusi neurri hau, haientzako ulergarria da, jende atzerritarra zen, eta bertze herrito batekin etortzen zen jendea, eta orduan eztabaida gogorra piztu zen, frantsesen eta artaxoarren artean. Azkenean, ikusita Artaxoarrek atzera egiten ez zutela, aurkitutako aurkaritza oso handia zela, Touloustarrei iruditu zitzaien, askoz ere errazagoa zela, herriko Elizaren kontrolaren inguruan,
borrokan segitu beharrean eliza berri bat sortzea. Eta hori izan da ideia printzipala, ez? Azkenean paradoxa hori gaur egun Artaxoarrentzat izugarrizko monumentua dena eta haien simbolo eta kuriosoa da sortu zela precisamente kalonjeak ailegatu zirenean Artaxoarrek ez zituztelako herrian nahi. Hori izan da pizkat ideia garrantzitsua eta saiatu naiz batez ere historia guzti honetan azpimarratzen Artaxoako biztanleek izan zuten lehen mailako presentzia edo bere herriko historian. Kaso orain arte ez da kontutan hartu edo nola nekazari simpleek edo nola parte hartzen zuten zuzenean historian eta hau izan da pizka bat beste helburua. Azpimarratzea haiek benetan protagonismo handia izan zutela eta haien oposizioa izan zela pizka bat prozesu guztia martxan jarri zuena. Fraileek, etorri berriek egin zuten zerkoa, egin zuten Eliza berria, San Saturninokoa, eta egin zituzten etxe batzuk ere bai zerkoaren barruan, ez da? Claro, haiek, ikusita hori, aipatu dizudan asunto guztia, Eliza sortu zuten eta sortu zuten alako muino txiki baten gainean, ezakigu agitzen gizergatik muino, segurazki izan nintzen, jaketa oposizioa zuten herrian, pizka bat, herriko nukleotik pizkat alden dute egoteko pizkat bakean edo ez dakit nola erran dena den hipotesia da, baina logikaren barruan ulertu daiteke. Eta, garai horretan normala da, elizak fortifikatzea, eta imaginatzen, egia erran zerkoaren sorrera asko zere abstraktoagoa da, ez dakigu oso ongi noiz, ez nola, badakigu, momentuko logikaren barruan sartzen dela, garai horretan oso normala da elizak fortifikatzea. Eta, klaro, hori fortifikatu zutenean, ez zuten bakarrik eliza barneratu, baizik eta bertan bazituztela etxe bizitzak, almazenak, eta horrela sortu zen, herriaren antolaketa berri bat, ez? Geratu zen alde batetik, zerko barruan, muino horretan zegoen auzoa, eta gero pizka bat beherago, herriko elizaren inguruan beste muino bat edo beste auzo bat. El cerco de Artajona alakoxea du izenburua, oliteko merindadearen bilduma zabalagoan eta oro har Jimeno Jurioren lan guztien bilduman 24. zenbakia duen ale honek. Itxaro Tabernak izan du hortaz bere partea, bere ikerlan egin du, betire hitzaurrea Joseba Asiron irakaslearen ardurapean egonda. Oso garbi geratu daia espaldin, autore honen lan gaitasuna aparte baita ere duen versatilitatea edozein lana, edozein jakintzaren, edozein eremua abordatzeko, zerbait evidentea da, ezta? Kasu honetan, hitz egiten ari garen volumen honetan, El cerco de Artajona edo Artaxoako harresiei buruz, esan dezakeguna da, egiten duela lan integral bat, zerkoren barruan dagoen guztiari buruz, alde batetik osagai perimetralak edo esango genuken bezala, dorreak eta portalak eta harresia bera, eta baita ere garai batean barruan egon ziren eraikin guztiak. Eraikin militarrak, eraikin religiosoak eta zibilak. Eta horrek meritu handia du, ez bai du bakarrik egiten analizi formal bat, edo estetikoa edo historikoa, baizik eta baita ere erakusten duelako ezagutza handi bat bai Poliorcetikan baita fortifikazioaren eremutan ere. Eta horrek meritu handia du, batez ere kontutan hartzen badugu ze garaitan egina dagoen hau. Eta garai hartan askoz ere normalagoak ziren, beste ikerketa batzuk igual ikuspuntu literario batetik, ikuspuntu askotan romantiko batetik, eta geroago ikuspuntu historikoetatik, baina ez poliorcetika eta fortifikazioaren ikuspuntutik. Eta hori da niretzat meritorik handiena. Eta gainera, bide batez, ireki digu, baitere bidea atzetik, honen inguruan zerbait egin nahi izan dugun hoi. Gainera, orain hurbiltzen diren data kontutan hartuta, 1512 bosgarren urtemuga, Artaxoako harresiak dira, oroimen bat,
ongi garbi gelditzeko ze izan ginen Nafarrak eta zer garen. Joseba Asiron hortaz hitzaurrearen egile, gaztelu eta palazioak eta hoiek dira, Asironek gehien ezagutzen dituenak, hoiek bere espezialidadea. Horra aditu dugu konkistaren denbora, baina ordurako mendeak ziren Artaxoako gaztelua egina zegoena. Hor herria bertan bildua egon omentzen. Gaizak nola ziren zer eraiki zen lehenago gaztelua ala eliza, hori Joseba Asironi galdetu dioguna. Era batean, seguro, dena batera sortu zela, ez? Osea, herri bat, hirigune bat sortzen den momentutik, behar militarrak eta behar erlijiosoak batera doaz. Herria izan zen, poblado oso bat, bai. Bai, hasiera batean, herriska baskoia, zeuen bertan, ez? Eta geroago, Frantziako hegoaldetik etorritako emigrazioarekin batera, baitere iristen dira fraileak, eta horiek izan ziren, apur bat, gaur egun, arrezia eta Artaxoako hirigunea ezagutzen dugun horri forma eman zioten. Eta ditu behar da, hau zela egungo Artaxoa baino lehenagokoa, edo aldi berean izan zen mendimuño gainekoa eta beragoko. Hasiera batean bakarrik muinoan. Eta gero denborarekin, eta alde batetik egoera soziopolitikoa lasaitu zenean, ez, orduan, beste hainbat tokitan gertatu den bezala, Zangozan gertatu den bezala, zabaldu zen populazioa eta jeitsi zen behera. Ez, Rocaforte eta Zangozaren artean gertatzen dena, da Artaxoan, bertan gertatzen dena, goiko zerkoa eta geroko hiriguneren artean, ez? Osea, hasierako Artaxoa ura entenditu behar dugu, arresi zinguratuta. Muinoan zegoena, muinoan eta ongi itxia zegoena. Eta gero, zabalgunea ematen da baldintza soziopolitikoak eta militarrak eta bar, lasaitu zirenean. Ez? Neurri horretan zabaldu zen. Eta zuk lehen aipatzen zenuen konkistarena, hau askoz ere lehenago egina dago, gertatzen dena da gaur egun, eta kontutan hartuta Nafarroako kastellologiarekin ze gertatu den, hau erlikia bat da, hau kenduta, halako zerbait ikusteko atera behar dugulako gaurko Nafarroako mugetatik. Orduan erdiaroan eraikia, eta esatezu 16. mendean, Nafarroen konkistaren garaian hortik xutik irauten zuena, dena den gero ere galdu, orain dagoena zenbateraino da originala, berreraikia dago, ez, Puskaundi batean? Berreraikia baino badu errestaurazio bat 70. hamarkadan egina eta garai hartako irizpideekin. Baina egia da etzela izan oso restaurazio agresiboa. Batez ere dorren, adarbeak eta restauratu ziren, baina existitzen etzen deus ez zuten gehitu. Etzen bat ere imaginatiboa izan restaurazioa izan zen, bakarrik, rekuperatu bertan oso ongi dokumentatuak zeuden elementuak. Batez ere, arreziaren zati batzuk konsolidatu eta gero dorreak hori bai osatu lehen ziren bezala gutxi gora bera. Beraz, adibide on bat izan litekela, lehenagoko gazteluak egiazki nola ziren, bai? Batez ere, kastellologia romanikoa nolakoa zen. Ideia bat egiteko garai hartan gaur egun adibidez Artaxoak duen itxura, forma eta edo bertan adibinatzen asmatzen dena da beste hainbat tokitan gertatzen zena, ez bakarrik Biasterin edo Zangozen edo baizik eta baita ere Los Arcos bera edo en fin, toki askotan hori zen Nafarroako hori 12-13 mendeko herri baten itxura original horrela, imaginatu behar ditugu, Mañeru, Zirauki, Los Arcos, Lizarra bera, eta beste hainbat toki. Hor mendetan iraunduena, baina etorriz berriz ere konkistaren denbora horretara, eta Jose Mari Jimeno Jorio, hemen azpimarratzen nahi geana da, 60ko amarraldi urruti, oindela 50 urte, egindako lana dela eta, baina, hor konkistaren denboretan ze funtzio edo zer hor inguruan izan ziren borroka nabarmenak, muga izan zen, ze gertatu zen Artaxoako gaztelu horrekin, konkistaren denbora. Hor, kontutan hartu behar dugu beti, arresi bat ikusten dugunean, burura datorkigun lehenengo ideia da defensarena. Baina, funtsean, arresi batek hori baino askoz ere gehiago ematen zuen. Adibidez, markatzen zuen muga administratibo bat, markatzen zuen baita ere
hori komunidade baten esparrua, bazuen funtzio bat adibidez fiskala, batzuen beste funtzio bat baita ere higienikoa, inkluso izurriteak eta zeudenean. Orduan, harresia paper militarra baino askoz ere gehiago jokatzen zuen garaia hartan. Hori esan da, gainera, azpimarratu behar dugu, hau dela harresi erromanikoa. Eta konkistaren garaien hau oso atzeratua zen, ja, ez zuen balio defensibo bat. Ez, igual lehen aipatutako beste funtzio horiek bai defensiboa ez. Artasoako harresiak ez zuen jokatu paper garrantzitsu bat konkistaren garaian. Eta, segurezki, hain zuzen ere horri esker konserbatu dugu. Bestela, txikituko zuten. Efectivamente, pentsa adibidez, Amaiurren gertatu zena. Artaxoako gazteluari eskinetako liburua, El Cerco de Artajona izenburua duena. Joseba Asironen azalpenak aditu ditugu, bera baita hitzaurrearen egile, eta liburu honetan beste azterlan bat bada, Itxaro Tabernak egina eta haren esanak ere bildu ditugu. Bada beste liburu bat bilduma aberatso honetan argitara eman berri dena, etnografia historikoaren arlotik, Jimeno Juriok idatziriko artikuluak eta jasotzen dituena, beste une baterako utziko dugu liburu horren berri. Hemen kultura arloa egin dugu Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera elkarlanean. Eusko ikaskuntza, jakitez.